Begira, saioaren bukaerara iristen ari gara, eta egunero bezala Urtzi Urkizu kazetaria izanen dugu gurekin, baina Urtzirekin batera beste norbait etorriko da beti. Urtzi, kaixo, norekin etorri zara gaurkoan? Kaixo, gaur bai, Gaizka Izagirrerekin, Gaizka Gaztezuloko zuzendaria dugu, eta telesail zale amorratua, eta jende askok telesailak eta jarraitzen dituena, ikusten dituena, ba, ezagutzen du Gaizka, aritzen dira batzuk gomendio bila, eta Gaizkak bai sare sozialetan eta edabide askotan kolaboratzen du telesailetaz idazten eta hitz egiten, ba, horra aritzen da, eta zinemazale ere bada, eta zinemaldian ere egoten da filmak ikusten, beraz oso egokia gaurko sola saldionetarako. Gaztezuloko zuzendaria esan du, Gaizka Izagirre. Bai. Zuk bideo laburrak egin dituzu, gaztei zuzendutakoak, ez da? Bai, aurten pentsatu dugu zora ezberdina egitea, kontuan izanik zuk esan dezun bezala, ba, gaztei zuzendutako komunikabidea da egala, eta gazteak, bueno, gaztei heltzea oso zaila da gaur egun, ez dakik guinio izetekla zapatu behar den. Ba, bueno, aurten pentsatu dugu egitea, pixkat, sare sozialetarako pentsaturiko edukiak. Besteak beste, ba, bueno, ez dakit, adibidez, formatu vertikala niri pertsonalki ez zait batera gustatzen, iruditzen zait pixkat artifiziala, baina egia da gaur egun gaztek, bai. Batipat Instagramen, ba, bueno, goraka horretaz, horren erruz, edo bueno, erruz, komila tartean. Arrazoia bintzat hori. Arrazoia, ba, bai. Formatu vertikalean kontsumitzen dute ikaragarri mugikorran, orduan, bueno, pentsatu dugu adibidez, ba, Instagramek dauzkan erraminta horiek erabiltzea, ba, bideo labur, motz, harinak, naturalako, realistak, esango genuke, pixkat, kontsumitzen dituzten youtuber horiek referente moduan hartuta, ba, bueno, bideo vertikala grabatzea, pentsatu dugu bintzat Instagramen. Ea horrekin tekla zapaltzen dugu, bai, aipatzen zen duen tekla hori? Bai, sentsazioa, ezakit, zuen iritzi berdina da, baina sentsazioa ematen di batzutan zinemaldia, zuzendari berriak, bueno, epaimaikide gazteak enduta, jende gaztea igual ez duela hainbeste erakartzen, euskal jende gaztea esan nahi dut, kasu honetan. Ez da, nire sentsazioa da, eta orduan, bueno, ba, pentsatu dugu, zergatik ez, borgatuko dugu, sare sozialak erabiliz, ea horrekin behintzat amu hori botatzen diogun, eta... Ea asmatzen dugun, eta ea asmatzen dugun hori da. Bueno, ikusiko dugu horietako bidiren bat? Bai, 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 bai. Venga, ikus dezagun. Eixo, bueno, ja, tea geha, zebe pelikula ikusi berri dugu, bueno, gustatu zait, egia da, gustora ikusiet, Jean Serberen, bueno, bizitzaren historiaren zati bat. Baina, bueno, ez dizu eta aspertu nahi kritika astun batekin, eta egingo etena da, aprotxatuz, justo Victoria Eugenia parean nagola, ba, egizu hemen urtero jartzen dituztela, bueno, iragarki pila bat, pelikulen iragarki pila bat. Orduan, okurritu zait, egitea, o, bueno, gustatuko litzaieke ikustea, o, frogatzea, ea, euskerak, lehenik eta bain, euskerak ze presentzia duen kartel guzti hauetan, eta bestetik euskaleko izpenak, bien presentzia, bueno, zenbatu ingo ditut, besterik gabe, jungo naiz. Han bukaeraraino, Maria Cristina Hotel parean dagoen hasieraraino, eta handik hasita honaino zenbatuko ditut ea zenbat euskaleko izpena duen eta kartel guzti hauetan euskerak ze presentzia maila duen. Bueno, hasieratik hasiko naiz, hortxe daukazu La Trintxera Infinita, Moriartitarren pelikula berria, hor lehenengoa. Bueno, bideoa geldituko dut momentu bat, eta bukerara iristen nahi zenean, esango izuet kontaketa zenbatean geldituan, ze momentuz usteet horretan geldituko nahi zela. Beira, hortan ikusten nao, badagola zerbait euskera, zinema musika, Euskadiko Orkesta Sinfonikoa, bla bla bla, bueno, keinu txiki bat bintzat, badago. Eta momentuz, hortxe jarraitzen du, aurrera jarraituko dut. Aurrea jarraitzen dut, eta aurrea, aurrea, aurrea... Hombre, hemen bai, euskal pelikulo bat, eta gainea dena euskeraz. Bueno, venga, bigarrena, bat eta erdi esango nuke. Eta hau, azkena, bueno, bai iritsi gira, bueno, behira, hemen berriro La Trintxera Infinita. Bueno, beraz, ibilbide osotik, hau da, Maria Cristina paretik, onaino dauden kartel guztien artean, dago, euskal... bi euskal ekoizpen, bat euskera hutseko kartela, euskera hutsean, eta gero hor erdian zegoen iragarki bat, bueno, erdizka. Bueno, hitza orain zuek daukazue, asmatu dugun edo ez dugun asmatu bideo hauekin. Urtzi, zure kasuan, gaur bai. Goitzean, prentxaurreko berezi batean izan zara? Bai. Zer aurreratu dizagukezu? HBOren Patria telesaila aurkeztu dute, bueno, minutu batzuk, bideo batzuk aurkeztu dituzte, han izan dira aktoreak, ba, Aitor Gabilondo sortzailea, HBOren ordezkariren bat, eta bai, behintzat argi esan dezakegula, euskeraz ez dugula hitz bakar bat ere entzun, ez da Gaizka? Bai, hori da, aipatzen zuen Aitor Gabilondo zuzendariak etengabe, pixkat, guztionen oinarri izan dela sinesgarritasuna, sinesgarria izatea, eta bar, ikusgarria bada, HBO izanik,
hori, bueno, esperotakoa nik uste, ba, ikusgarritasun maila hori edo esperotakoa, baina urtzitan ikomendatu dugu bideoa ikusi ostean, harritu gauela apur bat euskeraz hitz bakar bat ez dugula entzun. Orduan, bueno, zentzu horretan behintzat sinesgarritasun hori nere ustez pixkat kolokan gelditzen da, behintzat trailerrean gero ikusiko dugu, bueno, aktoreak egia da euskalduna diela, eta agian zerbait egite egongo den, esperantza hori dauka, baina trailerra mitzat ez dugu ezer ikusi. Ez, gero telesailan ere euneko egun gaztelaniz izango da, baina hori HBO-k berak ezarritako zerbait izan da, ze Aitor Gabilondok bazuen asmoa euskaraz egiteko, edo zerbait behintzat euneko batean euskarazko elkarrezketak egoteko, baina ez da alakorik egongo, baina baditugu ere ikusitako beste pelikula batzuk komentatzeko, gaizka atzo gaina. Ikusi duzu zerbait ere ean? Bai, kointzitu genuen, pelikula batean atzo. Batean konkretuki. Zorionez urtzirekin kointziditu nula, hori bai, baina zoritxarrez pelikula hori ikusi nuela. Ara, neri pertsonalki, pixkat gogor izango naiz, baina zitzen bat ere gustatu Alejandro Amenabarren pelikula berria, mientras dure la guerra. Atzo aipatu genuen. Bai, ongi egina da gola, eta bueno, nahiko entretenigarria da, baina bueno, pixkat aztertzen azte baldin batzai, irutzait pixkat, bueno, Karra Errejalde ondo dago, aktore ona irutzait, baina momentu batzuetan pixkat, pasa egiten dela irutzait, eta ez da, zitzen bat ere sinesgaitza iruditu, Frankoren irudia ere. Ez dakit, iruditzean, ez dakit zuri gustatu izan urtzi, baina neri pertsonalki ez zidan bat ere gustatu pelikula. Ba, Imanol Gallegok aipatu du Unamunoren esaldia, irabaziko duzue, baina ez duzue konbentzituko, eta nahi ere ez nau konbentzitu. Besterik aipatzeko? Bai, bueno, neri pertsonalki, beste hiru ikusi nituen, baina bueno, besterik gabe, Pablo Larrainena beti bezala ez du axola gabe uzten, neri gustatu zitzaidan, esperientzia badan ikuste Pablo Larrainen pelikulat ikustea, baina esperientzia zari naizela zalantzari gabe momentuz, Lighthouse iruditu zait pelikularik onena, eta hori, amarterritan ikusi nuela, ja pixkan nekearekin, logurarekin, baina bueno, iruditzean txuribeltzeko amesgaizto ero bat, egia da, amargarren minutuan ja trama aztu egiten zaizula, bosta xola trama, baina William Dafoe eta Robert Pattinsonen interpretazio hori esker, eta pixkat, gaine dago, karratuan grabatua, lau erenetan grabatua, eta da, bueno, esperientzia bat da pelikula hori. Ikusi beharko dugu. Baina, bueno, beti ere, bizkat, betaurreko hori jantzita, ez? Ikusiko duguna ez dela oiko zinema, eta zinema komertziala, niko muturreko zinema da, baina nik momentuz, pelikula bat gomendatu beharko banun, Lighthouse gomendatuko nuke. Zure gomendioa gustuko ditugu, gaizka. Eskerrik asko, pozten naiz. Eskerrak, du bestela. Urtzi besterik baduzu usateko? Bai, Kosta Gabrasen Adults in the Room ikusi nuen atzo. Gaur Donostia saria jasoko du gainera Kosta Gabrasek. Eta oso interesgarritu zitzaigun, eta Varoufakisek eta Troikaren artean izan zuten borroka eta Europako batasunak nola funtzionatzen duen, Greziarekin zer egin zuten Alemaniarrek eta Europako batasuneko herrialde, bueno, boteretsu horiek oso modu interesgarrian kontatzen du, agian dentsoa edo momentu batzutan pisutsua egindakieke zenbait ikusleri, baina Kosta Gabras maite dutenentzat eta Europako batasunaren politika jarraitzen duna eta Greziarekiko ere interesa duenentzat oso pelikula interesgarri dituzten.